Ni Amara Berritik nator, eta aurten 23 neskamutilekin egonen itzemeneko gunen, basoskolako proiektu honetan. Eta bueno, oso esperientzi positiboa izan da, umeentzat zoragarria, beraien garapenean asko lagundu diena, eta naturan egoteak ere lagundu die izaki bizidunekin erlazionatzen interakzioak egoten, eta nik uste dut asko ikasteaz gain, beraiekin ere errespetuzko jarrerak eta empatiazko jarrerak ere barneratu dituztela. Eta zure txanda. Bai, animalien eta inguruan ikusi den progresio handia izan da, ze adibidez badira umeak baserri girotik eta datozenak eta berezkoa dute barea ikusita zapatillakin zapaltzea eta hiritik datozen umeentzako hori izugarrizko sarraskia zen, baina pixkanaka joan gara denak ikusten, beraien eremura etorri garenez, errespetatu egin behar ditugula, zaindu egin behar dugula natura. Nik uste dut ikasi dugun gauza bat izan dela gizakia naturati datorrela, ahaztuta auki dugula urteetan, eta orain berriro naturara hurbiltzea eta barru-barruan egoteak horrek ematen digula nolabaiteko munduarekiko, naturarekiko errespetua, hemen gaudela hortik sortua gehalako eta hori dela gure tokia. Ondorietako bat nire iruditzen zait, enpeinatzen gea eskolan, irakasle bezala, irakasten, ikasleen buru hori osatzen, betetzen, edukiz. Guk ez dakigu dana, bizitza hori baino askoz zabalagoa da, guk transmititu dezakeguna baino zabalagoa da. Orduan, esperientzia honen bidez, umeek ikusi dute, bizitzen ikasi dezaketela. Eta ikasitako hori, bizitutako hori, betirako dela. Irakasleak esplikazio bat eman, baino beraiek bibentzialki hori bizi izanak, bizi guztirako da. Orduan, eduki hau, aurten landu dutena, bizi guztirako dute. Izan dituzten arazo txoiek konponduz, badakite bizitzari nola egin behar zaion aurre. Hori alde batetik, eta gero bestaldetik, eskolan bakarrik ez da ikasten. Ikasten da bizitza osoan. Eta gurasoak hori garbi dute, orduan badakite beraiek konponente importante badirela seme-alaben heziketan, eskolara joaten dira eta eskolan ere hezi behar dute, baino eskolatik kanpo izugarri dago ikasteko, eta gainea ikastezun hori gozamenez balima da, gozamenak errespetua dakar. Eta ingurumena nahi badugu errespetatu eta zaindu, bizi izandako hori maite dezunez errespetatuko dugu eta dute. Orduan, nik uste hazi oso polita erein dutela ume hauek bere bizitzan, etorkizunari begira naturarekiko zein jarrera izango duten. Hori espero dugu behintzat.